Gaurko mezua zuretzako da, zuentzako, danontzako. Egun honek berezilek dire bakizotarrontzat. Izan ere, San Joan Dolosak atietan dekoguz. Ekainen jai batzordeko kideok bildu ginen. Eta itaizek bertan bera ustea erabaki gendun. Batez be, arriskuan dauden herritarren osasuna babesteko. Eta COVID-19aren zabalpena ekiditeko. Aurten, ezin izango duguz alkarregaz ospatu. Guk ez dugu kale jirarik egingo. Ez doguz kaliek kantuz alaituko. Guk ez dugu txosnari jarriko. Ta guk ez dugu kontzerturik joko. Disfrutatu ezagun bizitza, inor arriskuan jarri gabe. Mesedez, ez antolatu aparteko ekitaldirik ez jairik. Zaindu zaitez, zaindu ezazu. Datorren urteko jaietan ikusiko dugu elkar.